Karmelita Kamorita Etxanon, euskara eta euskal kultura beti izan da gure identitatearen osagai garrantzitsuetako bat. Horrek zaintzea eta horrek transmititzea belaunaldiz guretzako erronka eta ardaz nagusia izan da. Gure lehenengo hitza beti, lehenengoa euskeraz da, eta garrantzitsua da guretzako gure ikasle, gure hezkuntza elkarteari, gure ohiturak eta gure euskal musika, gure gastronomia, gure dantzak, gure ohiturak transmititzea belaunaldiz, etorkizunean mantendu daitezen. Eta gaurko ekitaldi bat izan da, horietako bat, Olentzero eta Mari Domingi gure ohitura bermatuta dago, eta guretzako garrantzitsua da herrira ateratzea eta herrian gure eguneroko lana